batian aurkitzen da loretxo bat, aurrean umetxo bat loretxoari begira. Loreak esan nahi dio umetxo azkar nazazu, jaio naiz libre izateko ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio bizi berri bat eman. Orduan izango baitu indarra eta kemena, orduan emango baitu ugari bere fruitua. Tema